Urrengo astelehenean mendiasteko emanaldia dela eta nik Nepali buruz itzengoet, lurrikaran ondorengo Nepal. Bertan Apurnako kanpo baseko zirkuitua egin genuen eta danok animau, ze azkenean paisaje politiak eta emanaldi politia izango ala ustez. Aurten, Himalaia pentsatzen dut, baina lagun bat gaixotu nintzen azken momentuan, eta bakarrik gehartu nintzen, eta orduan, Bolivian beste bat lagun handia daukat, Teo, gidariare bada, libre zeon, eta orduan, area jo nintzen, urrian izan da. 13 egunetan, mendi polipolitiak, teknikoak, eta oso ondo egiten du. Nik batez ere hego hemisferioko izotz guneen inguruko mangoet, eta izangoa batez ere 3 bidaia ezberdinetan ibilitako legutako irudileak. Bat Zelanda Berriko egoirlakoa, eta beste izango litzake Hego Ameriketako, Patagoniako hegoaldeko izotz eremua. Izotz eremua da Hego polo eta Ipar poloak kenduta dagoen izotz eremurik handiena, eta ibili ginen.